Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Ikusle entzule agurgarriak ongietorriak ur eta lur saio honetara. Gaurkoan Xaloa Telebista Bortzirietara hurbildu da eta bi gai jorratuko ditugu. Alde batetik, Bortzirietako garbigunera hurbildu gara eta han Txomin Elgorriagarekin egonen gara. Bera teknikaria da eta hango zer nola dabiltzan lanean, egutegia, ordutegia dena garbi utziko digu. Bigarren atalean, eztia izango dugu protagonista. Haizea belarra. Erlanki dauka ezti izena eta berak ezaugarriak eranen dizkigu. Alde batetik, ze oinurak, ze propietateak eta ze nola ibili diren urtean eta hori dena gaurko ur eta lur saioan. Ez galdu, egon hor, hasten gara eta. Beno, eta erran bazala, gurekin mankomunitateko, Bortziretako mankomunitateko garbigune teknikaria edo, Txomin Elgorriaga. Eskerrik asko gurekin egoterik. Eskerrik asko zuei, eta ongi etorria gure garbigunera. Eskerrik asko netz. Konta iguzu, Txomin, zu noiztikan zauden teknikari bezala hemen garbigune honetan? Ni berez sartu nintzen guain dela 17 urte. Bortziriko hondakinen mankomunitatean ni berez naiz hondakin teknikaria. Garbigunia tokatzen zait, kudeatzia, badugu bertze langile bat hemen, niri gehien bat tokatzen zaizkit bertzelako lanak, 17 urte hemen sartu nintzen. 17, pasatzen direla urte. Pasatzen dire urte, bai. Konta iguzu pixko bat hemen, garbigune honetan, zer egiten duzuen edo nola funtzionatzen den? Hemen, oinarrizko zerbitzua da, jendeak ekartzen dizkigun hondakinak hartzia, biltzia, ez? Batez ere kanpoko kontenedoretan ezin direnak bota. Tamainangatikan edo ezaugarringatikan batzuk arriskutsuak dire, oliluak, pilak, pintura potiak, horiek ezin dire kanpoko kontenedoretan bota, horiek biltzen ditugu hemen. Naiz eta sartu kontenedorin, horiek ezin dire bota, eta sartzen ezin direna horiek unat ekartzen aldera. Hori da. Azkenin da kanpoan biltzen ez dugun guzia, ezin dena, hori dena biltzen dugu hemen. Bai etxetatik, bai ostatutatik, jatetxetatik, komertziotatik, hori dena hemen biltzen dugu. Eta gero hemen egiten duguna da sailkatu. Gu sailkatu behar dugu dena, gehienetan heldu zaigu dena hitz nahasia, eta sailkatu behar dugu. Pilakonat, bonbilakarat, egurra hemen, txatarraan, eta hori da gure lanik nagusiena. Sailkatzia. Erraiten duzurikan sailkatz horre badula lana, orduan zer erraiten aldugu? Pixkot itxetikan ekartzen dituzten gauzak edo itxin sailkatzia, ez da? Pixkot behintzat saiatzia sailkatzen eta gero unat ekartzen, ez? Hori da, pixkot behinpin badakigu dena ezin dela eta jendeak ere ez daki guk gero nola sailkatzen ditugun hondakin guzik eta hori ulertzen dugu ezinezkoa dela. Baina batez ere gauz txikiak horiek dire lan gehiena ematen digutena, sartzen dituzte gauz txiki guztiak kaja batian edo bolsa batian eta gu beresi behar dugu, hor barrenin badire pilak, badire boligrafoak, metxeroak, bonbilak, tonerrak eta hori dena gu sailkatu behar dugu bakotxa badulakoz bere kontenedora. Bolsa txiki batekin pasatzen ditugu 15-20 minutu baixa. Behinpin hori sailkatzen albaldin bada guk eskertuko ginuke haunitz. Zer eta zuen dekore pasatzen altuzu hor 10 minutu, 20 minutu eta bakotxekin hainbertze denbora pasatzen bazue, ja zuen lanare ezin duzu egin, ez? Ja, baten duzu denbora guztia hortan, ez? Gauza handiekin errexago da. Ekartzen dizute armairu bat, dena gurra da, hartzen duzu eta uzten duzu egurran kontenedorean. Txiki hauekin batez ere pasatzen dugu denbora pila. Konta iguzu, egiazki, unat,
zer ekartzen aldugu? A ber, itxin dauzkagun trasto, tresna, zer ekartzen aldugunat? Ba, egia errateko... Eta gero ere ordutegit hori dena erranen dugu aurrera gominon. Pixko terran, zer ekartzen aldugunat? Ba, itxetik dena egia errateko. Itxin sortzen ditugun hondakin guztiak. Erran dugun bezala, kontenederetan botatzen ez direnak. Hemen organika adibidez ez dugu biltzen. Hori kanpoko kontenedore marroian, ez? Beira ez da ere. Gainontzeko guzia. Elektrogailuak, izaten aldire handiak, txikiak, arkon bat, frigorifiko bat, edo izaten alda irrati txiki bat, edo iratzargailu txiki bat. Eta nik ezin balimu dut hori ekarri? Aukerare ematen duzu zuek joateko bila? Bai, dudik gabe. Garbigunea ideki ginen, bino horrekin batera mantendu ginen kamioia. Jendeak traperos de maus deitzen duen zerbitzu hori gu gara, orduan jendea deitzen digu eta gu joaten gara itxera biltzera. Orduan baditugu bi zerbitzuak, bi aukera. Tortzen zara zu edo joaten gara gu. Dena gero ekartzen da honat. Hemen sailkatzen da eta hemendik kudeatzen da. Bino, bi zerbitzuak gauza berak kudeatzeko edo hondakin berak kudeatzeko. Ikusten dut obra bat egiten delikan ere ekartzen aldela. Bai. Hondakin hori edo. Bai, hori... Horreko konta duzu ze baldintza bete hori berrikuntza izan zen, garbigunearekin ordura arte ez genituen obra hondakinak biltzen. Bakigu batzuk joaten zirela gure kontenederetara, bino berez ez zegoen ongi. Hemen bai hau idikitzerakoan jarri ginen aukera hori, bino bai dagoela mugatua. Mugatua dago hondakin bakarra. Gehienez ere obrako biltzen alditugu 200 kilo. Obrako. Ekartzen alduzu egun batin edo bizpahiru eguntan. Gu joaten gara kontatzen eta 200 kilotara haietzen zarelik erraten duzu. Sentitzen dut, ja gehiago ezin dugu hartu. Hola dago gure ordenantzetan eta hori bete behar dugu. Hori, bueno, gehienetan ikusten duzu jendik bai betetzen dola hori, ez? Bai. Nahiago dula behintzat unatekarri, norendako ez da erreixago unatekartzia, ez dakizula nor eraman, nora bota ladrillo horiek modu txarria, pues unatekarri, usten dituzu 200 kilo direla, pues bueno, 200 kilo hemen usten dituzula, ez? Hori da, bai, eta gehien bat izaten dire, pues igual sukaldeko baldosa zarrak, aldatu duzu sukaldia, gelditu zaizkizu baldosa batzuk hor, hoiek, teila batzuk, igual kendu duzu komuna edo lababo bat, eta, bueno, pues horiek hartzen duzu eta biltzen dugu. Aldatzen baldin baduzu teilatua edo egiten baldin baduzu ja bertze obra handiua, orduan normalen eskatzen duzu kontainer bat, obratako kontainer bat, jartzen dizutena hor itxean zinen eta zuzenin botatzen da dena. Hori ja kudeatzen da bertze enpresa batzuen bitartez, enpresa pribatuen bitartez normalin. Guk gauz txiki horietarako dugu kontenedoria. Orain dela gutxi egondu gara Malerrekako mankomunitateko garbigunean, han egondu ginen Josebakin eta Jonekin ere bai, eta eurek ere atzean ikusten dugun bezala, zeukaten jarrieia merkatu bat bezala zuk ere, hala duzu, eta zuk ere lehenagotikan. Bai, gure garbigunia izan zen hemen eskualdean ideki zen lehenbizikoa, orain dela ja 5 urte, eta bueno, joan gara pixko eta intzintik. Hola suertatu da eta hola izan du da, ez? Eta bai, merkatu txikia ere, baditugu 3 urte, justo konfinamendua pasatu eta ondotik erran ginen, ideki behar dugu. Ikusten ari ginen, haietzen ziren hondakin haunitz ongi zeudela, eta ordura arte ez ginen tokirik usteko eta botatzen genituen, txatarra txatarrera edo egurra egurrera, bino pena ematen zigun, izaten altzen aurki bat ongi zagona. Bizi berri bat emaiti horretara. Horixen, eta hasi ginen bueltak ematen eta erran ginen, montatu behar dugu bigarren eskuko dendatxo bat, merkatu txiki bat, ja ze moduz funtziontzen duen. Ikaragarrizko arrakasta izan du, jendeak eskertzen du pila bat, hola ere badakite garbiguniak badula bertze dimensio bat, ez dela bakarrikan hondakinak ekartzen aldituztela objektuak, ongi daudenak, guk hemen gordeko ditugu, eta etortzen alda bertze bat behar duena eta bigarren bizi hori emateko, ez? Eta bigarren eskuko gauza hauek edo zer aurki dezakegu hemen? Konta guzu pixkot, zer etorri eta, ni behar dut demaguna, orain ikusten dugu sofa bat, baina ni behar dut mahai bat edo aurki dezaket hemen? Bai, batzutan bai, batzutan, ez? Hemen da haietzen dena momentuan, ez? Eta haietzen den hori ongi egon barra du, dudarik gabe, batez ere altzaria begitzen dugu ez duela tipila, ez duela joz, eta izaten aldire maiak, aulkiak, izaten aldire liburu pila ditugu, jostailuak haietzen dire pil bat, bizikletak ere pila bat, batarteka sofak ere bai, platerak, edalontziak, olako gauzak ere bai, ongi daudenak ere gordetzen ditugu. Eta horieken prezioa simbolikoa, erratiko modun, ez? Bai, ez dugu zehaztua prezio bai jostako liburundako adibidez bai,
50 zentimo liburuko, berdin zaigu liburu txikia den, liburu handia. Dena 50 zentimo. Dena 50 zentimo, eta listo, bertzikin, normalin, jendiak hartzen du eramin nahi dut hau, eta hau, eta hau. Bueno, eman bizpairu euro horrengatik, segur zer den, edo bost, edo 10, haietzen gara pixkot akordio batera ibiltzen gara horrela, eta listo, gure asmoa ez da dirua ateratzea. Da bigarren bizia ematia, ez, ongi dauden gauzei. Bigarren bizia ematen ari garen hitza horrekin ari garela edo, baiti bauzu bertze historio bat montatzen ari zate tailerrak eta konta guzu pixko bat hori nola den? Dudik gabe, gure dimensio honetan, ez, garbiguneko honetan, nahi dugula gehiago zabaldu izatea zerbait ere potentegoa garbigunia, ez? Hasi gara tailerrak egiten. Eta gure asmoa da, geroz eta gehiago egitea, berrerabilpena lantzeko, birziklapena, bueno, pixkot hortik, ez? Eta adibidez aurten egin dugu guain dela gutxi akautu zen josgintza tailer bat, pixkot jendiak ikasteko arropak moldatzen, edo zaharkituak gelditu direnak berritzen, bota beharrian, hori ematen aldiogu bigarren bizi bat, ez? Eta gure asmoa da, hemendik aintzinera egitea gehiago altzariak moldatzeko, bizikletak moldatzeko, igual elektrogailuren bat edo ez dakit, jardineko erramientak edo zerbait ere, bota beharrian pixkot bere bizia luzatzeko. Lehen erraiten zenuen badule ikaragarrizko arrakasta, ez? Sekulako jende pila hurbiltzen dela, eta egia, gu grabatzen ari ginela, edo grabatu hasi baino le, ja jendia ate jokarratiko modun zebilen. Konta eguzu pixkot, ordutegia, egutegia, eta lehen aipatu ezuguna nun dagoen kokatuta? Horixen, Alkaiagako poligonoan gaude, Zederna eta Zubiondon Parin, beti erabiltzen ditugu referentzia horiek, mundu guztik ezagutzen ditulako. Modu horretan dena badakigun. Horixen, eta ordutegia guain aldatu dugu pixkot, zabaldu dugu, orduan bi egunez atxaldez ere idekitzen dugu. Astelenetan eta hortzegunetan 12-tatik 7-tara, asteartea, astiazken eta hortziletan 12-tatik 3-tara. Eta gero, ilautean ere behin idekitzen dugu larunta batian. Normalin, azkeneko laruntin, goizko 9-tatik ordu batak arte. Pixkot aukera emateko, goizez aritzen direnei badituzte bi atxalde, edo ezin dutenak ere, behinpin badute larunta bat ere bai etortzeko. Aukeran ezin balimuzu goizez edo arratsaldez zer den, moldatzea altzera, modu bat edo bertzera. Hori da, joan gara zabaltzen ordutegia, eta nik uste jendiak eskertu duela, ere konten gaude horrekin, eta aintzinera begira ikusten baldin badugu, guainikan pixkot gehiago zabaltzen aldugula, edo beharra badela, ikusiko dugu. Pentsatuko duzu edo pixkot zabaltzea edo zer. Hori zen. Unat hurbildu ezkero, beti badago norbait, ez? Beti. Eta arek lagunduko digu, zer nun utzi gauzak, zer nola egin, edo lehenotikan deitu horra da, edo ez da? Ez dugu zergatikan hurbildu? Guk idekitzen dugu gulikan, idekia dago edo zein etortzen alda, bortziritarra, hori bai, bortziriko jenditza dago hau. Hori interesgarria da, Hori interesgarria da. Orduan, hau da bortziriendako? Bai. Eta orduan, hori nola jakiten alduzu bortziriko dela edo? Azkenen, jendiare izautzen dugu, hemen gutxi gara, eta elkar izautzen dugu, ertzenaz galdetu iten dugu. Nondik heldu zara arantzatik? Perfecto, ez da problemik. Fiatzen gara ere, bai. Nozpak ere igual, norbait, etorri da bertzetoki batetik eta sartu zaigu. Baina egia errateko uste dugu, ongi heldu direla, Oain ere erranduzun bezala Malarrekan ere bada, orduan Malarrekako jendiak badu Malarrekan. Aztanen ere idekiko dute, orduan izanen dute. Bertzealdian, Irunen eta Onjarbin ere badire, orduan, badakigu etortzen den jendia guria dela, bortziritarrak direla. Hori bai. Eta ez, etortzen dire, dendara bezala joaten zara, eta ekartzen dituzu ondakinak. Beti badugu persona bat, badugu langile bat, jatxun bakarrik garbigunin egoteko, eta beti atenditzen dio, laguntzen dio, erraten dio, hau nik hartuko dut, zu favorez hartu hori eta bota hor, badugu beti persona bat laguntzeko. Dena koordinatzeko eta dena. Hori zen, bai. Ongi, gero erranduzu baitire, baduzula furgonete bat edo kamioneta bat, nun ibiltzen den, gauzak biltzen edo, ze telefonora deitzen aldugu, hori dena bidaliko dugu, ez? Idatziko dugu azpian edo, ze telefonora deitzen aldugun, pasatzeko bila, zenbat egun lehenago edo deitu barra da? Hori jendian arabera,
deitzen digute eta joaten da zerrenda betetzen. Hemen iken da hastian behin, hortziletan, eta, bueno, deien arabera lortzen dugu 21 itxetara aietzia egun horretan, gutxi beti. Orduan, 20 itxe ditugunikan normalin isten dugu eta pasatzen diogu persona horreri hurrengo astera, ez? Batzutan, deitzen duzu aintzinko egunin eta guainikan badatokia, bertzetan, aste bat lehenago itxi da zerrenda, zer deitu digute pil bat eta ez dugu tokirik kamioien, ez? Telefonoa, zorionez, telefono bera erabiltzen dugu bastan Bortzinin eta Malderrekan. Hor bai, gure hartin adostu ginen telefono bakarra izatea, zerbitzu hori elkarrekin egiten dugu, eta hola eskualde osoan bada telefono bat. Eta mugikor bat, 6-0-4-0-7-0. Buruz, hainbertze urte horrekin, hainbertze aldiz errepikatu dut. 7 urtetan ez dut ikasi telefono zerrakia. Bai, gainera egunero deitzen digute, favorez telefonoaz nahi zoroitzen, jartzen dugu gure gutegian, jartzen dugu karteletan, ala ere deitzen digute, errepikatzen dugu eta listo. Orduan, seguntan ondik deitzen du jendia, persona berak hartzen du, bino, ni Arantzatik, Bortzirikoa, orduan zu Hortzilin. Ni bastandik, orduan zu, uste dut astirtin dela, orduan joaten dire pixkot antolatzen kamioian ibilbide hori, eta joaten dire biltzera gero gure langilik. Aitzongi, Txomin, ez dizut demora gehiago kentzen, seguro zabiltzala liatu xamarra, eta eskerrik asko nitz, gurekin egoteatik. Eskerrik asko zuei. Ustez, horrela uzten dugula garbi, nola funtzionatzen duen garbi gune honek, eta edozein gauza duzuela duzeren, deitu, telefonoz, eta pasako dire edo bila, edo unat etortzen alzintezke. Eskerrik asko erren bezala, bai? Eskerrik asko zuei, eta nahi duzuen arte. Eskerrik asko, zaiti behar dugu. Kaikuren ustez, behiak gure larreetako belarrez elikatzea da ekoizpen arduratsua, eta horrela gure ingurua ezagutzen dugun moduan zaintzea. Esnea egunero jasotzea freskotasunari eusteko, eta beltzain guztiei laguntza bera ematea. Horregatik, kalitate handia eta zaporea du Kaiku esneak. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Beno, terran bazala orain gurekin Aizea Belarra, bera ezti ekoizlea da. Erlanki, Nafarroko ezti ekologikoaren ekoizlea, eta berak aipatuko gaitu pixkot ze nola hasi ziren, edo egunon? Egunon. Zer moduz ongi, edo ikusten zaitugu lan izela. Tope. Honek ez du tregorik. Bueno, konta iguzu pixko bat, ezti mundu honten nola hasi zinten, edo zergatikan hasi zinten? Bai, ni sukaldaria naiz berez, eta sukalde irakasle lani nahi nintzen, eta Erlia Mikelen familian partez etorri zaizkigu. Mikelen osabak izaten zituen, eta arek istripua izan zulikan, utzi hor izan duzun, eta Mikel hasi zen pixko bat arenak hartzen, eta gero afizioa areagotzen hasi, eta erraten dugun bezala bere afizioa nire ofizio bihurtu zen. Eta orduan, bai, nik utzi nituen irakasle lanak utzi eta pixko bat Erliakin, eta batez ere aurrekin pixko moldatzeko. Azkenin ordutegia malgua delako. Horregatik ganez? Bai. Ongi. Konta iguzu pixko zen olako ezti mota duzuen? Batxugu lau ezti mota. Guk banatzen txugu urtaroka, iten txugu bilu edo udaberrian edo udan. Eta txugu bi zonalde, denak beti ere Nafarroan, baina bai, Nafarroa iparraldean eta Nafarroa hegoaldean. Nafarroa hemen txugu Zunbila, Donamari eta Beran, eta han Bekin eta Faia eta Puellon. Bai. Aizea lanin. Fuerte. Hainbat lekutan izaten juzue, eta ibiltzen juzue transhumantzen edo? Bai, hori da. Aldatzen jugu erlategiz, sasoian arabera. Loreak ez dire denak batin ateitzen, eta orduan ateitzen diren, begitzen dugu pixko bat. Lehenbizkoa zer da, hemen akaziana eta frutarbolana, eta ateitzen zaigu ezti batola xuabia, dela agitzona digestiorako, laxante moduan ere, relajatzeko. Han Puello eta Faiako udaberrikoa da Erromero eta Ezkaiena, eta Eskobizo pixkot ere, eta ura gelitzen da, ura egiten zaigu loditxu segidan. Orduan, horrek du testura, unek akazian duna bezala likido, harek du lodi xamarra pixkote untatzeko bezala. Ez, biek argiak. Erromero segun zer duen gehiago, tomillo gehiago dulikan, igual da iluntxigo, romero gehiago dulikan, baina normalin bi hauek dire arginak. Eta gero da ilunagoa da udakoa, bai hemengoa eta bai hangoa. Hemengoa udakoa da gaztaina ainarra eta sasiana,
eta hori ere bai, segun sasi gehiago balimadu argixiko da, gaztaina gehiago balimadu ilunago da, eta hori ere biltzen da hitz likido, baina loditzen da segida, nahiko abudo. Eta gero hangoa, udakoa da, deitzen dioguna guk basokoa, ez delako estia bera, da milatoa deitzen zaiona, ez da loretik egiten, da hori da pixkot potoloena eta da arteana. Eta hola, ilunak dire pixkot gehiago, gero eta iluna gehiago, dire gehiago anemiarako, pixkotola neke horreri buelta emateko, pixko bat hola. Orduan, propietatik, badu zer ikusirik koloriarekin, Claro, ez? baita ere. Bueno, kolorea taninoak edo zer diren, ze propietate txuzten azkenin loreak erabiltzen dugu adibidez romeroa, zertako ibiltzen dugu, pues, digestion mobidarako, eta orduan ezti horrek balio du, edo tomilloa, ezkaia, katarrorako eta hola, orduan ezti horrek, ezti hori da egokina, pues, katarrotako, eta gaztaina adibidez da desinfektante naturala agitzona zaurietako, ez bakarra hartzeko, igual bakarra du kontzeptua eztia dela hartzeko, baina zauriak sendatzeko. Erabiltzen aldela baitere, ez bakarra zu bera duzera, jateko baizik eta bertze, hainbat gauzterako, ez da? Larruan ere erabiltzen aldugu, edo goxatzeko, edo hainbat zauria ditugula, eta hili ere bai. Baita ere, hiliari bizitasuna emateko ere. Egunero jaten aldugu? Bai, berez, hombre. A ber, kutsaila bat edo zer den? Kutsaila bat kaltez du. Egunero hartzia? Bai, beti hobeizanen da hori azukre kutsaila bat hartzia baino. Seguro baiatz. Eta bere propietatea, hombre, gauza guztia bezala bere neurrian. Noski baiatz, noski. Eta adibidez, baita baduzu propoleo, eta konta guzu pixkot. Bai, konta guzu pixkot, zertarako erabiltzen den propoleoa, eta hautsa hori. Lore hautsa. Bai, lore hautsa. Lore hautsa da pixkot sistema immunea indartzeko, bai... Hau irrizago. Ja, berendu du. Uneri heldu zeio esnetikan, esnia bere eztiekin eta bena. Bai. Bai, hori, lore hautsa da pixkote sistema immunea indartzeko, eta da izaten da egokia hartu egunero, hola pixkot ez delako hartu eta segidan sentitzen zara fuertego baizik da, pixko bat egunerokotasunin. Edo deskansoak beti bezala, gauza guziekin bezala, deskanso egitea komenigarri izaten da. Adibidez, zenbat, 3 hilabete hartu eta bertzi 3 hilabete edo deskanso edo? Gomendatzen dute pixko bat, urtaro aldaketa hasi behar delika, adibidez, martxoak 21 aldatzen bada, martxoa hasieran hasi eta apirila hasieran akitu. Eta gero espetu urrengo urtaro aldaketara, urtaro aldaketa horiek... Probeistu, orduan asteko zer den? Bai, pixko bat, gorputzaria enbertze ez afektatzeko urtaro aldaketak edo. Gainera, nabaitzen da, hilen aldaketa eroitzen dela, eta ezagitze, eta mila gauz badire, orduan lagungarri, naturaltasunez edo... Eta propoleoak, adibidez, zintzurreko minean dako, tanta batzuk botata da Mano Santo, agineko minean dako, aftak eta bali matxuzu, zaurian dako baitare, horre Kuban, bada ospitala unidade quemados edo, eta erabiltzen txuzte erlategitik ateritako produktu pila bat, eztia, hori tratatzeko eta zeren, ahi ba? Bai, haitz interesgarria da. Seguro baietz. Konta iguzu nun aurki dezakegun zure produktuak? Pues gu pixkot bastan malerreka eta bortziri. Gehien bat belardendak, arategi bat edo bertze, Irun alde hortan ere bai badugu, belardendak eta konsumo elkarteak. Belardendak eta konsumo elkarteak, hori da, hemen bidazi, beran konsumo elkarteak idazi eta labore Irunen. Eta hori bastanen Elbeteko posadan, arategietan edo guze? Bai, barrun, Donesteben arategia eta dendetan ere bai, eta hola, pixko bat. Bertako dendetan aurki dezakegula zuen produktuak. Baizea, eskerrik asko nitz? Mil esker zueri. Pixkot erratiatik, zenolako oinurak eta propietateak txuzten zuen produktuak, eta segi, aurrak hainen gustora edo azitzen edo ikusten zu, ez di pixkot, eman ezkera aurrak eri nola azitzen diren. Jotxo, izirri pixkot. Bueno, erremozal, eskerrik asko, bai? Mil esker zueri. Venga. Beno lagunak, gaurko saio hemen bukatzen dugu.
Zuen gustakoa izan du delakoan, zaindu ongi izan eta hurrengo arte. Aio! Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da gure abeltzain guztiei, handiei naiz txikiei, laguntza bera ematea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Aberekin inseminazio zentroan hobekuntza genetikorako aziaren ekoizpenean estatu mailan erreferentea gara. Ganaduzaleek eta ganaduzalentzako sortu zen orain dela 30 urte baino gehiago. 260 bat zezen ditugu arraza desberdinetakoak. Eskaera guztei erantzuteko gai. Azien ekoizpenean ISO 2001-2008 araua jarraitzen dugu. Aziaren kalitate genetikoa eta fertilitatea ezin hobea lortzeko asmoz. Gure helburua animali osasuntsuak eta errentagarriak lortzea datza. Elizondon albaitaritza, etxeko animalientzat pentsuak, jostailuak eta beharrezkoa duzun guztia. Zaldian ibiltzeko osagarriak. Etxeko txikinentzako jostailuak. Elizondon albaitaritza. Arizkunen ordoki poligonoan Baztandarra kooperatiba. Pentsu irinen fabrikazioa, pentsu granulatuen eta mezkla idorren salmentan. Burdindegi materiala, aziendantzako botikak. Gasoila A eta beren salmentan. Baztandarra kooperatiban hurbileko zerbitzua. Donesteben Leitz errepidean Menditxuri. Sukalderako artikulo berrienak. Margotzeko goi kalitateko pintura eta barnizak. Lorezaintza eta baratzetako erramientak eta produktuak, belarra mozteko makinaria. Behar duzun guztia Menditxurin Donesteben.